Lurrak dioen bezala ura bere bidean doa. Gure eskudako suposatzen dela 5 urte, eta gure filosofia da herri bandiala, Euskal Herria herri bandiala, erabakitzeko eskubidea dakaula eta herritarron garaia da. 3 puntu hortan oinarrituta lan egitea. Gure eskudago helburua edo proiektua. Eratzen milaka urtez egin legez. Azkenean helburua da, 2005 urte nintzen, gizakatia, orduan 2000-tik gora ginen, eta guain helburua da, 2000 gutxienez izatea, baina gehiago da 2019 urtea referentzia hartuta, 2019 arrazoi biltzia nahiea, zertikan nahi dugun Euskal Herriak erabakitzea. Bere arlo guztietan, bai kultura arloan, bai kirola arloan, ingurumen arloan, arlo guztietan arrazoia da 2019 eta gizakarte hortan Donostia Gasteiz elkartuko una Gasteizen legebiltzarrean arrazoiek entregau. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Zestu arroi bereztoko usagu itziar pare hortan, kilometro bat, eta izangoa eguardiko 12-tan, eta hor bairako dasmo autobusak izango dira, eta gero harremanetan gaude, gero mendi elkarteekin, urra izan da, aukera ikustea mendiz uteko, eta gero autobusian bueltatzeko. Ekainak 10 baino lehenago dakau planteamentua, apirilak 14an, da larrimata. Goizeko 10 ingo dugu taller biltegi bat, herritar guztia ezabalita, arrazoi horiek biltzeko. Ingo dugu tallertxo bat, bakoitzak planteatzeko, ze arrazoi ikustekin, da danon artean, halako bilketa bat egiteko. Eta gero maiatzien behar bada, ingo dugu beste egin bat, bidotzeko, izakateria. Eta konsultarrekin, zaiatu behar, beste gata bat egiten taller hori, eta gero asteburutan hasiko geha zaretzeko maila jartzen zen, azkenean gizakateako da papertxoan bete eta zati bat erosi, hori zaretzia ditzi zailo, eta hori egiteko, asteburutan nordikalian jarriko geha, eta horri zengo aukera. Ezagun bidea gure eskudagota, milaka lagun oinez eskutik korratuta, jende zoriontsua herri libre batean, herri libre batean. Har dezagun bidea gure eskudagota,